Bueno, IMH ez da bakarrik mintegia. IMH aize, erakundeak, enpresak eta zuetako bakoitza. 150 islari, 10 urte. 1000 entzule. Askotan errepikatu geranak, egia da. Baina, eraginda nola bait. Eta danei banan, eskerrak emango nitzueke bihotzez. Danok emango genizkizueke eskerrak bihotzez. Hainbeste ezagun, hainbeste enpresa aipatu aldia. Eta aipatzeko atarako nituzke danak ona, eta eskerrak eman, animoak eman, da segi aurrera eman. Orduan, hori da simbolikoki nahi duguna adierazi gaur. 10 urte gutxi dira, ez da ezer, bidean da beste pausotxo bat. Orduan, goazen neurrian ekartzera, eta horretarako ipiniko izuet 5 minutuko bideotxo bat. Hogeita gehiamar mintegiak dagoeneko 10 urte bete ditu. Elgoibarko Makina Erremintaren Institutuan antolatzen dugu jardunaldia IMH-ek eta AICE-AEK-ak, Elgoibarko Udala, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritzaren babesarekin, eta hau ez gain beste hainbat eragilerekin elkarlanean. 30 gehiamar mintegiaren helburua enpresetan hizkuntza kudeaketa sustatzea da, eta honen bidez, lan munduan euskararen erabilera bultzatzea. Xede honen inguruan, mintegiak 10 edizioetan 150 islari eta 1000-tik gora entzule izan ditu. 5 atal nagusitan sailkatu ditugu urte hauetan landutakoak. Egitasmoak. Lehen atal honetan ditugu haien egitasmoak aurkeztu dizkiguten bertako enpresa eta erakundeak. Hainbat sektore, tamaina eta garapenekoak. Baliabideak. Enpresak arlo guztietan euskaraz funtzionatzeko behar dituen erremintak. Sustapena. Oso interesgarria, hizkuntza kudeaketa eremu hauekin lotu behi dugu. Marka irudia, berrikuntza, management, produktuak sustatzeko segmentazioa, enpresaren erantzunkizuna eta bere industria, sektore propioa sortzeko ahalegina. Euskal Herritik kanpora ere jarri ditugu begiak. Errusia, India eta Txinara lanera joan diren euskal enpresek nolako egoera sozioekonomiko eta soziolinguistikoa topatu duten azaldu digute. Beste kasu batzuetan, kanpoko adituak ekarri ditugu, eta hizkuntzen kudeaketa Europa osoan lantzen ari dela erakutsi digute. Eta azkenik, enpresa batek euskara planak kudeatzeko erabil ditzakeen baliabideak ditugu.
Mintegiaren bidez, merkatuan eragin nahi izan dugu. Batetik gure bezeroak aktibatu eta euskarazko demandak gora eginez gero, IMH-ek bere burua egokitu beharko zuelako errealitate honetara. Eta bestetik, kanpora begirako konpromiso horrek barrura begirako koherentzia areagotzea ekarriko zigulako. Denborak baieztatu digu, neurri batean behintzat gure asmoak bete direla. Doakizue gure eskerrona mintegiko parteide izan zareten guztioi. Bildutako uztak balio dezala etorkizunari begira lanean gogotsu jarraitzeko.